Daukagu kulturtzale txartela eta hainbat ekitaldi daude edo egitarauan programazio barrenen dauden hainbeste ekitaldientzat hoi lagungarria da eta horrela pixkanaka zaleak handitzen nahi dira, jendea gero eta gehiago juten nahi da bai antzezlanetara, kontzertutara, eta gaina aurten ere bai zuzeneko proiekzioak sartu ditugu programazioan eta honek bultzada handia ere eman die asistentziari esan dezagun, ezta. Irailaren 20 hasiko da programazioa eta hasiko gea La Flauta Magikarekin, Royal Opera Housetik zuzeneko proiekzioarekin. Urrengo saioa izango da Segurako herri antzerki taldean Iragana, Lahar eta La Rosa. Eta iraila bukatuko dugu Ara Malikianen biolinaren bira zinezinarekin. Urrian hasiko gea ere Opera Housetikan La Bohemekin. Gero urrengo ostiralean Artxipielagoa ikuskizuna eta hor gaina tartean esan beharra dago Tolosako musikari bat dagoela ere. Urriaren 20 Andramari Kaperaren eskutik Eduardo Mokoroaren 150. urteurren kontzertua sinfonikoa izango dugu. Urrengo ekitalia Ahatik dantza emanaldia izango dugu. Eta urria bukatuko dugu Txirrimirri eta Txirribitonekin. Azaroan Joseba Usabeaga monologoak eskainiko digu, Ni alazu. Baita izango dugu Logela Multimedia eta Circle of Trust dantza emanaldia, Femino e Cansado, eta Zikloiaren Birak Kabareta, humorezko ikuskizuna topiken izango dugu, eta Leidorren ere Oleana Antzezlana. Abenduan, hasiko gea berriro Royal Opera Housetik emanaldiarekin, Kaskanuezesekin, abenduaren 15 azken itzulia antzerkia, eta abenduaren 27 Ene Kantak. Honekin batera, udazkeneko ontako zerbait berezia izango dugu, eta izango ditugu 2 kulturtzale txartel. Hau da, bat izango dugu Iraila eta Urriako, eta beste bat izango dugu Azaroa eta Abendurako.